Arratsaldeon berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Santanderren gara, orain Euskola Beligaren txanda, Repsol Elektrizidad Igaz bandera jokoan, gizonezkoentzat eta ligako 3. jardunaldia dugu. Gogoratu sailkapenean, aurreko 2 estropadak irabazita, Orio dugula lidertzan 24 puntu ditu, Zierbena bigarren 20rekin, Donostiarra eta Hondarribia gero 18rekin. Santurtzik 17, Urdaibeik 16, Kaikuk 12, Ondarroak 11, azken lautokitan, Kabok 8, Lekitxarrak 6, San Pedro 4 eta Astilleros 2 eta patroien zailkapenean, CaixaBank sariaren leian, Arkaiz Diaz Donostiarra da lidertzan 4 punturekin, Eneko Bilbao Bermeokoak 3 eta Iñaki Goikotxa Lekitxarrak 3 baita ere, gero Lazkano puntu batekin eta Legoran Kaboko Galiziarra puntu bakarrarekin. Eta orantxe deitu dituzte epaileek arraulariak eta ari dira bai estropada eremura sartzen. Eta ea orain gauzak lasaixeago, gora berari gabe, orain ontziek ikasi dute bidea, 0 kaletik pasa eta estropada eremua zeharkatu gabe, baina esan daiteke orain Hondartza aldetik hiriburura jende asko datorrela, eguna Hondartza aldean pasa eta gero, eta alde horretatik ez dugunez inolako ustegabekori. Aizia nahiko egonkor, Horrek usten da nondik sartzen den. Ipar mendebaldetik pai. Bandera txuria, Erne! Orentxe. Semaforo keñukaria. Gorria, Erne, berdea! Abiatu dira. Eta balekoa izan da. Balekoa, oso azkarra. Eta hor ditugu, bai noski. Lehen kaletik Lekitxarra, bigarrenetik Kabo, 3. Astillero, eta 4. San Pedro. Zer esan behar dugu, txanda hori buruz. Zenbat kontu dauden hemen jokoan, batzuk puntuak, beste batzuk hasiera honetan pisu handia duten detaileak eta ez da bakarrik zailkapenaren bueltan, gorputzaldia, konfiantza, klubakoitzak egiten dituen mugimenduak, Astillerok adibidez, aste honetan 3 gizon ekarri ditu, 2 Asturiarrak neguan arikutakoak, azkenean kanpoan utzi ditu, beste bat Sergio Corrales joan zen urtean Ondarrutarrekin eta orain dela 2 urte Orioben ibilitako Alicanteko arraularia, eta hori barruan da Ibon. Hori da, zerbaiten bila, eta begira. Haue bezala Lekitxarrak eta nire arreta eta guztiona piztu dena, palka daramatela eta gutxitan ikusten da, baia barruan palkarekin, eta nik uste dut, eta gero behar bada ea galdetzeko modua dukagun, aizea aprobetxatzeko. Horrek gero batez ere, onuntzako bigarren eta 4. lutzeetan, eguzte dut ostertzek, asmo horrekin jarri duela palka hori. Kabo jadanik 2 segunduko errenta aurkariei, Kabo ez dago txantxetarako, Kabokoek azkar asko, minutu bat pasatxo, eta jadanik 2 segundu Astillerori. Hor da Beni Silvaren taldea, eta Ermo patroilanetan, arrobiko jende asko, eta lehenkoan debutatutako anaietako bat, hauin anaietako bat gaur Daniel kanpoan da ordezko entostan, baina bestea titularra da berri. Bai jauna, estilo espaldan, gero beste aldaketatxo batzuk ere egin ditu. Beni Silvak Kaboren inguruan aipatuko nuke, iruditzen zaidala bere tokia dela edo lehenbiziko tandan onena, edo bigarren txandan hortxe, Ondarrurekin eta Gegengurekin borrokan hori erakutsi zuen pasaden astean, eta pasaden astean uste dut, batez ere Bilbon lehenbiziko luzea egin zuela txarra, gero ia Kaikuren zenbakitan ibili baitzen. 2 minututan 4 segundu Kabo, Astillero eta San Pedro hori eta Lekitxarra postera. Eta begira Astillero gaur etxean, zalen aurrean, motivazio handiarekin, Kantabrian, eta batipate aurreko asteburuko Arantza atera nahian, hauentzat oso mingarria izan zen, igandean San Pedrorekin izandako lehia hortan bukaeran, Gipuzkoarrak aurretik sartu izana, Hori da, eta Miguel Angel Ruiz entrenatzaileak esan digu, batez ere horixe izan zela, gogorra, baina aste honetan, sentsazioak hobeak direla eta bar, eta gustora egin dutela lanean, eta begira. Horrentxe 3 minututak gehiago estropazez geroztik, eta hortxe dira San Pedro eta Lekitxarrarekin, San Pedroren datuak berehala, eta orain pantailetara ekarriko duguna Miguel Angel Ruiz da, Astilleroko entrenatzaile eta arraulari.
El primer fin de semana nos ha salido mal, muy mal. Dos últimos puestos. Hemos pecado igual de novatos, mucha ansiedad, muchos nervios hemos tenido en los 2 días. Los 2 días corriendo nos ha sacado de remada y ya el primer día mal resultado, remando mal, el siguiente en vez de a mejor fuimos a peor. Corriendo, y eso que nos vimos delante los 2 primeros largos, pero queríamos más, y en vez de darle abajo arriba corriendo y no salió, para atrás y resultados mal, 2 puntos nada más en el primer fin de semana y hay que remediarlo, hay que intentar remediarlo. No, lo afrontamos pues con ganas de remediar lo de la semana pasada. Sabemos que pues, remando mal. Hemos estado ahí con Lequeitio, con San Pedro e incluso con Cabo lo hemos tenido ahí cerca en la tanda y pues eso, salir sin tanta ansia y buscar nuestra remada y poder dar el 100%. Bueno, horretan ari dira, gaur hobeto eta sufritzen Lekeitiokoak ikusten ditugu, Lekeitxarrak 8 segundoko atzerapenarekin, asko da, kale artean ere izango da, seguruenik diferentzia ipagarriren bat, baina horrelakoetan esaten dugunean kale arteko goraberak eta Lekeitxarra lehenengotik ari da sufritzen, eta Cabo bigarrenetik ari da egan egiten. Bai. Horrek nolabait jartzen digu horrez, gaia bai gainean. Eta Astillero arraunean, begira, Bai, guazen Kantabriarekin egingo ditugu metro batzuk, balizen bila. ¡Nos vamos a ir con Maya! ¡Y ese no te! ¡Ah! ¡Una! ¡Y dos! Estropada orain dagoen bezala, bukatuko balitz, ikaragarria izango litzateke hau Astillerorentzat, eta kolpe bat, Lekeitxarrentzat eta San Pedrotarrentzat. Eta arraunketan, hau ez da pasaden asteko Astillero, Beste patxara batekin ikusten dira arraunean. Horkiago dabila, begira, nola esan dion patroiari aurrekalariak argi, estribo horretik ez hartzeko. 5-0 Oso keinu esan guratzua, Esan dio argi. 5-0 Cabo, Castillerok 5-6, San Pedrok 5-18 eta Lekeitxarrak 5-19. Lekeitxarrak ziago gaskarra eman du, ala eribitu zen bintzat. Distantziak hor daude, maniobra ostean. Bi traineru, Cabok, San Pedro eta Astillerori. San Pedro bai, jaldi hor segunduren bate Astillerori eta parean dira orain, Lekeitxarra 8. Asko falta da orainik, Orain ikusteko amorratzen nago, bigarren luzean, 4. kale hortatik, 3. gotik, teorian ez, korrontek gehiago dute nola etortzen diren. Lehen horiok, Euskotreligan, horixe bilatu nahi izan. Horregatik, gurutzatu du estropada eremua. Egon kortuta daude, diferentziak, Lekeitxarrako hainbeste segundutxo bat galdu du. Eta aurrea, Zamburuka zera estropada bizi-bizirik ibon. Bai. Bueno, eta esan dezagun K-ligako estropada ere izan dugula Baionan, lehen emakumera aipatu dugu, eta Deustuk lortu du Baionako ikurrina, atzetik Arkote, Zarautz eta San Juan. Zelkapen nagusian, noski diferentzia handia zuen, lehen 3 ikurrinak irabazita Zarautzek eta hor jarraitzen du, 46 punturekin, Deustuk 43, San Juaneko 26, Donostiarrako 34 eta gaur, Arkote azaldu da, denboraldi aurrean bezala indartxu. Lekeitxarrak beste segundu bat galdu dugu. Eta hor ikusten zen aurre hori saltoka, eta hor, goiko irudian ikusi dugu Astillero nola joan den estriborraldera, korrontea bilatzera. Begira San Pedro, Mikel. Begira San Pedro, 4. kale horretatik, nola datorren. Ez da merito makala, San Pedro tarreik dutena. Nolako aldaketa egin behar izan duen entenatzaileak, eta hor ari dela burrukan, Arostegiren kuadrilla. Hor ari dela. Eta aurreko asteburua gogorra izan zen. Justo batez ere larun batekoa. Igandean ni gehiagiz nahiz bidatzen, gertatu ziren zenbait gauzekin, baina gaur erantzuten ari dira eta nola gainera. Eta hor ikusten dena da, nabarmen Astillero, argi Astillero eta San Pedro nahiko arrimatzen ari dira eta epailea badoa, begira, hor tartean sartzera. Ordena pixka bat jartzera. Espadan. Zenbat zituen, Cabok San Pedroren aurretik ziabogan, 8, eta orain San Pedro Cabo hori errekuperatzen. Nire ustez, beraien lan onarengatik bai, baina korrontearengatik ere bai. Naturak markatzen duelako hori, baldintza aldaketa nabarmena. 9 da, itxasbehera, eta oraindik beste ordu betean urak indar desentekoarekin botako du.
Eta Lekitxarrak beste segundutxo bat, Amaikara joan da zuloa. Goazen Astileroko entrainerura. Hogeita malau pala, Astillero. Beste itxura bat emanez, asteburu honetan. Bueno, hauentzat garrantzitsua den beste datu bat. Playoffa urruti dago, baina Galizian gaur hasi da Galiziako liga. Eta Aresek lortu du garaipena berak. Aresek 20-06, Tiran bigarren 20-11, Bekosek 20-12, San Bertolomeu laugarren 20-16, Gero Bilaxoan eta Bueu. 6 hauek aipatzen ditut, hauek hautagai direlako. Oso liga beroa espero dute han noski. Kabo bakarrik da hemen, goren mailan, eta Tiran maila galduta, playoffean ibilitako beste ontziak, bai Beira, baita ere Ares, eta oso itxura ona Aresek du, Duela bi urte 2017an maila galdu zuten. Eskola Beliga Legon eta gero, eta bere gintzat horrela aztea ona, dudik gabe. Besteak beste ikusentzuleok, aldakizue Aresek zein fitxatu duen arraunerako. Luis Pazos handia! Zenbat ditu 40? 8-9 bat, bai? Egiratuko dugu datu horren buruz ez dut gogoa, baina ez ditu urruti izango, baina Beiran ibili zen, joan zen urtean, eta orain Aresera. Ez da makala. Ez da mutxa atera, Bederatzi eta berrogeita bederatzi lan erditan. Galiziarrak, Astillero, eta irten, hobetu irten da baita. Hirugarren San Pedro, eta orain izuntza. Bederatzi eta berrogeita bederatzi Kabok, Astillerok bederatzi eta berrogeita amabos, San Pedrok bederatzi eta berrogeita amazazpi Lekitxarrak, 10-0 Eta orain ere Lekitxarraren ziabogai keragarri azkarra iruditu zen. Lanak dituzte ba, 16 segunduko galera. Egira zer den, maniobran 14 atzetik, eta irteeran orain 16 joan da diferentzia. Egia zan, Kabok lehen luzean, zati honetan, izugarrizko orain eman die egurra. Abiadura hartu du. Niri iruditzen zait, orain San Pedrok sufritu dezakela, Lehen alde izan duen korronte hori guzti orain kontra izango dut. Orain eutxi egin behar, eta ea gero bukaeran hori aprobetxatzen dute. Lekitxarraren unea, honek behar du, alegia. Gero estropadan sartu nahi badu, orain hankor, San Pedro hori korronteak eltzen dionean. Kabo, Astillero baino 2 segundu bizkorrago, Lekitxarrak 3, San Pedro 4. Gogoratu hor neurtzen ditugula, azken 50 metroak balizara heldu aurretik, eta gero horreko luzearen hasiera. 100 metroko lana, maniobra tartea. Egira, Lekitxarrak beste segundua zandio San Pedro. Ea orain, urrengo hiru baliza bitartean zer gertatzen den bi ontzi hauen artean. Begira tartea, Astillero eta San Pedroen artean 4, eta San Pedro eta Lekitxarraren artean beste 4. Gogoratu zelkapen nagusian 4 hauen artean, Kabo dela azkarrena, 9. tokian dugu, 8 puntu ditu, Lekitxarrak 2 gutxiago 6, San Pedro 4, eta Astillero azkena 2 punturek. Hauentzat, asteburu hau, gaurko estropada eta bihar Lekeitiokoa, eta hurrengo asteburuak guztientza dira garrantzitsuak, baina liga nolabait zati garrantzitsua da, 6 eta hauentzat eren bat da. Ligaren eginda. Gero 20 dituzte, baina hauek ez. Hauek zalkapenaren bekaldeko hauek, 18. Hor erabakiko baita gero 6 doan playoffera, eta 6 gesten den matematiko. Guazen Lekitxarrekin! ¡Tira! ¡Venga, fuerte, José! ¡Estutu, mutilla! Badaki ¡Iruaz, hor, estutu! Iruaz, amarrekoa, 36 paladan doaz. ¡Oi, bat atake! ¡Txa! Aizearen aurka atake, motxoxeago hartuta. Astillero ondo ari da, Aurreko estropadetan, 3. luzean ja erortzen ikusi dugu, eta gaur ez, Beste Astillero bada, Beste Astillero bada. Eta bai. arraunketan antzeman da hor barruko kamararekin eta arraunean patxaran ikusten, patxaran esan nuke, ongi bukatu espresari gabe eta eta hauek ere bai, Hauek pasaden aztekoa baiestatu. Txanda honetako olearrak izango direla, kaikurekin borrokan ikusten izango direla. San Pedro tarrak
Astillero joan eginda, 6 segunduko tartea San Pedrori. Ea gero. Orain, San Pedro tarre badakite 2 minutu jo behar dutela, balizaraino gero aldeko izango dute. Orain eutxi behar diotela Lekitxarrari. Ikusi beharko da baita ere Kabok zer egiten duen. Lehen, emakumeak ikusi ditugu Euskotren Ligan, Orio, lehen kaletik, zeharkatuta laugarren goraino nola joan den, ea orain Kabok bigarren kale horretatik eta horrelako errentaren jabe izanik zer erabakitzen duen. Bazen urdinekin, hor da San Jose ontzia. Hogeita malau pala terdi, 35 palan. Beste astillero bat, Beste astillero bat da. Gora bera handiak bizi izan ditu, kontutan hartu behar da bi arraulari hor neguan lanean jardunda gero, azkenean baztertzea edo gutxienez fitxa ez tramitatzea erabaki dutela eta bi hoiek, Miguel Hernando eta Mario Hernando joan zen urtean titularrak ziren, Ababorren, oso gizon garrantzitsuak. 3 nahi aritu dira neguan, eta orain hoietatik Pablo bakarrik gelditu da kuadrillan, Eta gero baita ere, aipatu behar da, Cristian Garma, Deustutik gara joandako patroia, azkenik ez zutela ez da ere ofizialki fitxatu, eta orain esan beharko dugu, Santurtzik deitu duela, eta Santurtzik oraindik fitxa ez duela tramitatu, baina haiekin egin ditula entrenamentu batzuk, nolabait Lujambiorekin bakarrik edo ez aritzeko. Eta gaur ere hemen dela, gainera. Argi, ziaboga honi, lehen ikusi dugu Hondarribiari zer gertatu zaion, eta lehen Iago Davila, Kaboko, aurrekoak nola esan dion patroiari, argi eta garbi. Errenta izugarria dute. Berriro ere bai. Orain. Hori norberaren nortasunarekin doa, baina naiz eta patroiak sartzeko esan, berak garbi ikusten ez badu, horrek bere izakera horrekin ja frogatu du, bere begiek izango dutela. Galoiak ere izaten dira, markazioetan. Eta berdina aurrekalari gaztea edo, veteranoa patroia gaztea edo ez. Astillero 11, San Pedro 17, Lekitxarra 18. Erne, ea orain luze honetan, ea Lekitxarrak zer egiten duen lehen kaletik, norabidea, ematen du garbi doala erdikaldera, Zabalatera da. Ea ba. Bai, argi eta garbi, begia, bera, Lekitxarraren enfilazioa. Baina metro gehiago egiten. Eta korrontea gehiago aprobetxatzeko aukera baldin badu San Pedro bere laugarren kale horretatik. Cabo Castillerori 10, San Pedrori 17-18, Lekitxarrari 21. Argi, San Pedro eta Lekitxarraren artean, Treneru eskaz bateko aldea dago eta. Astillerok liga honetako estropadarik onena du, eta posturik onena ere, gaurkoa izango du atzetik, bi aurkari usteko moduan delako. Internatzailea Miguel Ruiz hor 3. tostan ikusten genuen. Egina datoa, Segundu bakar bat, baina maniobra Lekitxarraren zat, maniobrarik azkarren. Begira orain San Pedro nola doan, Astilleroren uberan. Justo atzean geratuko da, zergatik aurrean doan treneruak hor uzten du. Nolabaiteko korrentetxo bat, ubera deitzen dioguna, eta hor atzean sartu, eta atzetik datorren treneruak hobeto joaten. Aprobetxatu nahi du hori. Baina, Erne Lekitxarrarekin, San Pedro eta Lekitxarraren artean 2 segundu une batez. Baina Lekitxarra metro gehiago egiten oraindik ere. Baina metro gehiago egin dala eta guztiz ere, segundu bat zan baldin badio, eta orain baldintza, antzeko baldintzetan ibiliko baldin badira, orain arte ez bezala. Horri ikusten du, ubera nola datorren. Horre errazago joaten da. Segundo bakarrera, San Pedro eta Lekitxarra segundo bakarrean. Lekitxarra errekuperatzen ari da. Eta hau gogorra pasaitarrentzat izango. Postura kasera! Gira, estropada eremuaren erdikaldera etorri dira jadanik Kaboren parean da. Segundutxo bat besterik ez. Bigarren ziaboan
zazpik segundo, San Pedro eta Lekitxarraren artean, oan bakarra. Beste datua, luze honetan, Kabok, nagusi dena Castillerori, 2 segundu bakarrik sartu dizkio, Ziaboga ostean. Ziabogan amaika, orain amairu. San Pedro nire ikusten da. Lekitxarra eta San Pedro parean dira. Eta San Pedro batera jotzen ere lanak, San Pedro tarak. Progresioan dator Lekitxoko ontzia. Baina hor begira San Pedro, Begira bialdura. Orain amarreko bat euskatuko zuen xaguak. Aurretik kokatu da Lekitxoko trainerua. Baina San Pedro ikusten da nola baitera arraunketa galduta. Faborrek eta Estriborrek batera jotzeko lana dituzte. Bueno, azkeneko txampa geratzen da. Kabok amairu Astillerori. Astillerok eutxi egin dio. Astillero ez da erori gaur. Hemen Kantabrian zaleen aurrean. Orain, biek, Mikel, hiru egin beharko dute, eta hor, beste aldagaitako bat, ze erraminta duten, Erraminta gartzen da, estropada egiteko, baina gero jotzeko ere, bukaeran, erraminta bat edo bestea izan, oso ezberdinena, eta guk hori ez dakigu. Hemen da Astillero. Kaboren atzetik amairu segundura, eta ondo bukatuz gaur, luze, ona egiten ari dira. Eta beste datua, Kabok azkenik ez duela hartu, Orioko emakumeek, Euskotren Ligako txandan harturiko norabidea. Kabo aurretik garbi, eta Lekeitio eta San Pedroren artean 3. posturako buruka hortan 2 segundu Bizkaitarren alde. Hemen da Kabo! Bai Kabo! 19:45. Bigarren, garbi, Astillero! Bai Astillero! Lekitxarra 3. gehiago. Eta Lekitxarrek 3. tokia, ontzierdi bat bai San Pedrori, oraintxe Lekeitio eta bai San Pedro. 20:09 Astillero, 20:17 Lekitxarrak, San Pedroko 20:19. Eta puntu garrantzitsua salbatu dute Lekitxarrek, estropadaren 3 laurden atzetik egin eta gero. Eta begira irudia, ikusentzuleok, oraindik bero, haien lanarekin oraindik konforme ez, beti izaten baita zerbait hobetzeko Ibor. Baina gaur aurrera pauso galanta eman dute, Horre Miguel Angel Ruiz entrenatzailea bera ere, Bonogenio gogorrekoa da, eta nik uste dut ontzian horrelako gauzak beti izan dira, eta normaltzat hartu behar dira. Kabo nagusi, 19:45. Bigarren Astillero. 20:09. Estropada ederra egin dute. Begira, Benino Lojo. Eta hori seguru gure lankidearen ontzia da, Sararen ontzia. Eta badoa. Esperientzia handikoa, Benino Lojo nola lagundu patroiari, bezarkada eman da. Bidali du. Bera, jarriko da horrein patroi. Nahi duzunean aurrera Sara. Alduzunean. Óscar Hermo daukate ben, bueno, parabéns. Bueno, muchas gracias. Bueno, ¿qué tal? ¿Os habéis sentido? Bueno, estamos cada día mejorando un puntito, nos vamos encontrando mejor, vamos acoplando el barco, nos vamos encontrando mejor. Buenas sensaciones hoy. El campo un poco complicado, gestionarlo, por corrientes, viento, pero bueno, dentro de lo que cabe por el tiempo, bastante bueno. Te iba a preguntar por esa calle 2. No sé, es que te movías un poco y notabas el bajón del barco. No sé si es por nuestra actitud o por lo mejor el tema de las corrientes. Yo aquí no controlo este campo, no te puedo explicar, pero supongo que será un campo normal, como cualquiera. Bueno, de lo que no hay duda es de que Cabo se maneja muy bien en esta primera tanda, lo hemos visto en el primer fin de semana, hoy también. Supongo que queréis dar el paso a la segunda tanda, ¿no? Eso intentamos, cada día intentamos dar un puntito más, encontrarnos un poco mejor. A ver, esto es una progresión, ¿no? Es una carrera de fondo, como se dice, ¿no? Y poco a poco nos vamos encontrando, vamos cogiendo el ritmo y el nivel del barco. Ya nos pondrá, si estamos en la primera tanda, en la segunda, ya nos pondrá el nivel que tengamos. La cosa está muy difícil, la verdad. Está muy reñida, ¿verdad? Demasiado, este año es un año muy complicado para nosotros.
estamos a un nivel ya casi imposible para nosotros. Pero bueno, luchar hasta el máximo. Pues felicidades. Muchas gracias. Oskar Ermorenitza, Kabo lortu du garaipena iragarkietaragoaz, baina begira datu hau. Astillero gaur 2 puntu sartu dizkio San Pedrori. Zailkapenean 2 puntuko zulua zuten San Pedroren alde. Berdinduta dira orain. Gauzak logika baten barruan baldin badoaz. 5 puntukin izango dira biak. Eta gaurko estropadan, hobeto ibili denez. Astillero begira datua, hori. Oso golpe handia gaurkoa Pasaitarrentzat iragarkietaragoaz berehala jarraian. Bigarren txanda lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Santurtzi. En este campo de regateo aquí en Santander allá por el año 2011. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi. Santanderren gara, Repsol Electricidad y Gas banderaren lehen txanda jokatu da, eta hauxe da zailkapena. 19:35 Kabok, Astillero bigarren 13, Lekitxarra 22, San Pedro 23. Eta goazen orain ikustera Ziabogetan zein ibili den azkarren, Kabo bera, ez da? Bai, eta gero, Lekitxarrak, gero Astillero eta San Pedro. Eta metrotan, hor metro luzeren bat falta da, beraz bukaeran aztertuko dugu hori. Hor badirudi Lekitxarra izan dela egokiena, baina 2008 metro. Ez zait iruditzen Lekitxarra gaur metro gutxien Lekitxarrak egin dituenik lehenbiziko txandan. Bueno, hor dago datu hori, gero zuzendu beharrekoa, eta deitu dituzte orain ontziak, prestatzen ari dira, eta Carlos Rodríguezekin, Kaikuko entrenatzailearekin elkarrizketa ere badugu grabatua, baina nik uste dut hobi izango dugula aurkezpenak egin eta gero hori plazaratzea. Ontziak prest dira eta. Eta giroa esango nuke goxatzen ari dela. Hemen datuak begira, haizea, nondik, itxasoa, nondik, olatua nondik markatzen duen, eta semaforo keinukaria hor da. Giroa goxatzen nabarmen, Eusko Tren Ligako txandarekin alderatuta. Bandera txuria ez dute jaso, baina hor nun bai daude, Nik uste dut hortxe daudela. Horantxe bandera txuria, semaforoa Laizter gorri jarriko dute epaileek, orain gorri Erne. Abantean denak. Bai! Santurtzi pixkat atzerago, atzerak harrapatu ditu. Ea txanda ederra dau gero, Lehen kaletik Ondarrutarrak, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, eta laugarrenetik Santurtzi. Nolabait bi favoritoak edo, hor kokatu dira, Urdaibai eta Santurtzi, hirugarren eta laugarren kalean hurbil. Eta hemen albistea, Genaro Zelaia gaur, Mutrikuarra, Ondarrutarren patroi lanetan. Bai jauna, pasaren urtean estropada guztia jokatu zituen, Inigo Larrina gaur Zelaia jarri du, Iñaki Erraztik pasaren astean larun batetik igandera 7 aldaketa egin zituen, Erraztik, eta, esan dezagun, pasaren astean trenerua ere aldatu zutela, larun batetik igandera, gaur, nolabait denok ulertzeko, trenerurik zaharrenarekin ari dira. 83. urtean egindako treneruarekin, pentsa. Zer den, Donostiarrak ere, Bantxa bigarren taldearen zatutzi, eta haiek Torrekoa bigarrenarekin. Zergatik eta hori ikusi duelako hobekien entrenatzaileak. Konfiantzarik ematez, probak egiteko ere konfiantza behar da, eta hemen Kaiku. Hemen Kaiku, oso asteburu ona egin eta gero aurreko astean, eta hemen dira, eta gaur berriz García de Andoin, Pello, kokatu du Carlos Rodríguezek hor patroi lanetan. Hori da, hor txekusten dugu. Makur egin da, horre Beñat Moreno eta Andoni Pedrosa ere zahartu ditu, eta ea ze maila ematen duen, igandeko estropada on hori eta gero. Sufritzen ari da, oraindikan 2 minutuko lanera heldu gabe, eta begira, Santurtzik Urdaibeiri bat, Ondarroa 3 eta Kaiku 5 atzerapenarekin. Eta hemen Bermeotarrak, eta gaur Lur Uribarren patroi lanetan, eta nola definituko dugu gaur Joseba Fernandezek lanerako jarri duen taldea, joan zen urtekoaren
antza geixiago ezaldu, mutilen kokapenak, karo, noski, barruan dira Estriborren Martinez eta González, fitxatutako bi gizonak, baina ababorreko tankera, Bai, iruditzen zait, Mikel, nolabait egonkortuagoa daukala Estriborra, baborra gaino, eta aldaketak ere hortik etorri dira esate baterako, Carlos Palazuelos banketik jarrita. Hemen Sotera berriz. Eta Soteran, segundutxo bateko errenta, Santurtziarrek Urdaibeiri, Ondarrun Laura Kaiku Saspira, eta hemen ere, mugimenduan dabil Iker Zabala aldaketak egiten, eta, bueno, ipagarria gaur, nola mugitu dituen Nando Rua, Astelarra, Azkarate, Bai, bueno, nik uste dute Hankekoak ere bai. Zabalak jendea fitxatzerako horixe nahi zuela alegia, ez tozta bakarrean bi hiru toztetan arraun egintzezaken mutilak, eta hori badu, eta gaur horixe egiten ari da, plantila badu, aldaketak baditu, eta azkenan liga hasi da, eta hori hemen asteroko gia izango da. Eta estropa da buruan da, Sotera. Bueno, hain zuzen, Carlos Rodríguez enitzak ekarriko ditu orain pantailetara. Kantabriarra bera, eta Kaikuko arraulari izandako orain. Kortaren erreleboa berak hartu du, bera da prestatzaile bizkaitarra traineru. La verdad que muy positivo, incluso mejor de lo esperado. No sé, creo que te comenté que el objetivo era eludir los puestos de descenso lo antes posible y encima, pues bueno, lo hemos conseguido y con holgura, a ver si este fin de semana podemos seguir en la misma línea. El objetivo sigue siendo el mismo, dejar al menos a 3 botes por detrás y esa es la idea. Si somos novenos, pues bueno, bien, si conseguimos algún puesto mejor, pues también bienvenido sea. Ahora que yo le conozco porque muchos años aquí, la verdad, no he mirado nada, no creo que haya cambiado mucho. Con este viento ya a lo mejor hay diferencia de calles, pero bueno, igual que puede haber en otros campos, como puede ser el de mañana, por el viento. Espero que no haya muchas diferencias y que lo que se decida sea remando, no por las calles. Bale, luzearekin ez da konforme izango Carlos Rodríguez. Bere traineruak 12 segunduko atzerapena du Santurtzirekin konparaketa eginda, baina hori ez da larriena. Larriena da, aurreko txandako guztiak baino apalago da bilela Kaiku, hau da. Guruzatzen baditugu datu guztiak, Kaiku izango litzateke orain azkena. Eta alderantziz Kaborentzat, datua oso ona da. Santurtzi, Kabori 2 segundu eta Urdaibai bakarra. Hori lanean ari ez direlako, argi eta garbi. Erne. Eta gero bestea nik lehen ere aipatu dut, baina nei iruditzen zait pasaren igandean, Zierbenan gauza oso arraroak gertatu zirela, hango, bueno, romboide hartan, eta ez dakin. Ea ziagoan. Pare-parean, Ateratzen. Ondarroa ere. Urdaibai zerbait pixka bat azkarrago harinago ezaldu zuzendu bai, ala iruditu zait. Bai. Ondarroak ziagoa ona, nire ustez. Eta orain Kaiku. Bueno, zailkapenean begira datua, Urdaibai 5-0-8, Kabo eta Santurtzik 5-0-9, gero Ondarroa 5-13, Astillero, San Pedro, Lekitxarra eta orain arte lehentziaboga egin duten guztien artetik apalena Kaiku 5-21. Eta maniobra ostean, Bermeo buruan, segundo bat Santurtziri, Ondarroa 5-6, Kaiku 14 txanda honetan. Uno delante, vale, escuchadme una cosa. Vamos a remar 10, será algo tiro de acción, Tiro de acción. Ahí va. Lur Uribarrez, bere mutilak, animatzen, estrategia adosten. Hor duzue, Ziabogako denbora, Darrutarrek ona. San Pedro, Lekitxarra, Urdaibai, eta Kaiku eta Santurtzi apalxeago. Eta orain begira, Ondarro lehenbiziko kale honetatik, eusten, nahizetan korronte edo kanalan egon, orain eusten ari da Antiguako ama. Kaborentzat ere aurreko txandako garailarentzat, datuen konparaketa ona da. Ondarroa baino hobeto, ari baita. Eta orain arteko datuak gurutzatuta zelkapenean 3. izango litzatekela. Erritmoan, Urdaibai, palada bat gehiago. 36 paladan, 35 inguru, Sotera. Joan dira, hautsi dute, iadanik ez daiteke hautsi dute latxata. Eta Kaiku, Lekitxarraren denboretan orain,
Seguru, entrenatzaileak eman duela jadanik agindua. Horixe, bai, baina eta orain ez dutu beharrean izango direla. Askotan eta batez ere hor bekaldean dabiltzan taldetan zaila izaten da arraunketa galdu eta gero estropada osoan ekarri ez edo etorri ez edo ezin martxan jarri ontzia. Haizeak orain azken minutu erdi honetan indar gehiago. Hala ematen du, menguri inguru honetan. Anemometroak ere 15-era, Mugimendua badago. Horre pailea bada ez ere tartean sartu da. Ongi iruditzen zait. Bai, horri irudia ikusita ematen du hurbil daudela, baina hori optikaren lana da. Guk gure begiekin ikusten badugu, tarte aipagarria badago oraindik bi ontzioen. Nik izan behar banu, iruditzen zait, Urdaibai pixka bat estriborrera egin duela. Badu bere logika, aurrez gertatutako ikusita, badu bere logika. Parean dira, Urdaibai, Santurtzi Urdaibai. Darrutarrak 9 segundura, Kabo izango litzateke, zelkapenean 3. Eta Kaiku orain Lekitzarra baino 2 segundu bizkorrago. Eta begira, hauxe da, Urdaibaiko estriborre ikusten dutena. Eman eta antxe bestea. Ezin gainetik endu. Olatu esan du. Zoragarria da hau. Zorionez hor ontzi barruan dugun kamera txiki hori. Kontrol erremotoaren bidez alde batera edo bestera begira jartzeko moduan dira gure teknikariak eta hori oso lagungarria da. Begira hor pala nola ikusten diren, haizearen alde, rapaleatu deusaten zaiona, alegia, palada bukatu eta eskumuturrarekin arraunari inkateko garaian buelta eman, ez dute egiten askotan propio haizea aprobetxatzeko. Eta buelta ematen dutenean, talde batzuk behar da, rapaleatzen edo gehiago rapaleatzen azten. Santurtzik, segundutxoa. Nik uste dut, aurretik orain. Urdaibai, balizaren bila etorri denean, hor metroren bat ditu. Ander Zabala, aurrekalari. Kabok 9 eta 49 markatu du lan erditan. Eta 9 segundu bizkorrago datoz hau. Horretik sartu da, no? Denbora asko arraunin gabe Zabala. Aukeran gehitxo. Eta Urdaibai behar bada pasatxo. Bizka joan egin zaio, bai? Orain aurretik irten da zotera. Hemen ondarrutarrak. Baleko haziago hau ere. Nire ustez aurreko biak baino hobeagoa. Bai, niretzat ere bai, eta lehenbizikoa ere baiengoa. Ondarrutarrena. Eta hauek ere behar bada pixka bat Zabaletik. Sestaokoen. Bueno, Sestaokoen denbora 10-0-0, aurrez Lekitzarrek 10-0-4 egin dute. Beraz, azken tokira, bidali dute Lekitio, kontuan izan gero estropada amaieran, Lekitiarrek pasa egin dutela San Pedro. San Pedro, Kaiku, Lekitzarra atzekaldean, eta goian Santurtzi 9-41, Urdaibai 9-41, gero Kabo 9-49, eta Ondarroak 9-51. Entzun alduzu, lurrek zer esan duen, Miguel? Ia mutilak irabazten badia hutsan da, bandera irabazeko duguta. Zer gaitik ez, bate daki. Motibatzeko era bada, eta gainara erreala, gerta daitekeena. Ira datoak ez, Kaborentzat denborarik onera, Kabo gogoratu aurreko txantean izan dugula. Bigarren Ziaboako datua dira. Orain, estropada zaila esate baterako Ondarroarentza da. Zergatik, Santurtzi, Urdaibai, beste maila batean dabiltza, hor bakarkako lanean, iarlokupekoan, segi eta segi egin behar. Estropadako gorrak izaten dira hauen. Hemen lan erditako sailkapena, Santurtzi eta Urdaibai. Erne oraintxe lortu baitu Zoterak, estropadako tarterik handiena Urdaibairen aurretik. Traineru oso bat. Eta horrek esan nahi du, minutu terdiko lanean, 3 segundu. Atera dizkio, Santurtzi Urdaibairi. Oazen Bermeotarrekin. Sigue que va. Lau segundo. Hauxe du da bere momentua Santurtziko kuadrilla. Zen badakigu pasaren astean ere izan genuen. Eliteko kirolean une honak aprobetxatzen jakin behar da. Ondarro 14 atzerapenarekin.
Kabo beti du aurretik, Ondarrutarrekin konparatuta segundu pare bat aurretik Galiziarrentzat hau oso adierazgarria. Eta Kaiku poliki segunduak errekuperatzen ari da. 25eko atzerapena eta orain atzetik izango lituzke bai San Pedro eta Lekitzarra. Hirugarren luzerdi hau bikaina osatu du Santurtzek. Eta honek, iruditan ikusten dugun honek. Atzera begiratu eta Urdaibai hortxeatzean ikustea, horrek berak emango die honei. Ia beste mutil bat eramatea bezala. Ziabogan parean ziren eta orain 5 segundu. Beste bat, Bai, barreko bate dojo eta begira. Hauek 4 segundo, burruka dago bien artean. Santurtzi eta Urdaibai, Bizkaiko bitalde indartsu. Aurten gogoratu, ligan Bizkaiak 6 ordezkari dituela. 3 ezkerraldekoak eta 3 itsasaldekoak esango du. Kabo eta Ondarroaren artean 2 segundu beti Galiziarren alde. Datu hau kudeatu behar dute Ondarrutarrek pixka bat iztutzeko, Bai. Nik uste dut Ondarroa estropada, bere estropada egiten ari dela. Horrelako estropadak aurretik, lehenbiziko txandatik, alegia, aulenekin egitea asko zobea izaten da, txanda aurretik zoazelako eta txarra izaten da, bestekin abitu, Santurtzi Urdaibarekin eta hortxe, 3. lekuan da segi egin behar. Kaiku atzetik aurrerako lanak egiten orain Astilleroren denboratan. Gaur garbi dago Ondarrutarrek altxorra dutela 9-10 segundu Kaikuren aurretik eta gaur ez aurreko igandean bezala, baina gaur hobeto ari dira. Lur eskatu eta eskatu ari da, Beste 10 bat eskatu du. Ikusten baitu momentu kritikoa dela hau. Lur janbio ere hor keinuak egite. Horra estrigorra. Mikel Pedrosa, Iglesias bigarren tostan, Iaz Urdaibai aritu zena, Oskar Andres Medina, 3. Uruguaitarra, Kortaren hitzetan, izan duen arrolaririk onen ez, baina 4 onenetakoa esan zuen. Andoni Gartzia, Santurtziarra, Iaz Urdaibai, Iker Zabala, eta Moises González. Estrigor horretan badira Urdaibain aritutako 4 mutil. Eta gero beste bandara joan da, Anazkarate. Bai jauna, Ondarrutarra, hori ere, Javi Polo bera ere bai, Rua ere bai, zenbat atera ditugu Mikel, 1, 2, 3, 7 atera 6 niri. 5 segundos, Santurtzik Urdaibairi. Ea Ziaboga. Hortxe doa. Ziaboga, balantzako eskorra ere bai. 15-5. Kabok 15 eta 24koa markatu du lehen. 5 segundu luze Urdaibairi. Ikusten da, erreferentzia. Bai. Ea Ondarroak orain ere, Ez da gitarte hori handiagoa ez den orain. 6 segundu, maniobra ostea. Orain Ondarroari aurreko biziagoetan zerbait gehiago kostatu zen. Hor Kaiku orain, 27 segunduko atzerapenarekin Kaiku, baina hala ere Astillero baino hobeto. Kaiku jadanik lortu du atzetik 3 ontzi lagatzea. Astillero, San Pedro eta Lekitzarra. Seguruenik itsasoaren baldintzak ere orain oso ezberdinak. Zan dugu, Maria nola ari den aldatzen eta gaueko 9 izango da ordu terdi geratzen da, baina urak 6 ordu behar ditu geizteko, baina 6 ordu horretan beti ez da progresio eta indar berarekin geizten. Bitraineru eder Santurtzik Urdaibairi eta orain estropadan lehenengo aldiz Ondarroa Kaboren denborak hobetzen. Segundu bat gehiago. Ondarroaren inguruan asko gustatu zait, zelaia patroi gazteak nola sartu duen trenerua trabestuta iruretan. Mira, Ziabogan Santurtzi eta gero Ondarroa, Urdaibai eta Lekitzarra segundu bakar baten. Bueno, Santurtzi eta Urdaibiren artean segundu batzu daude ben jokoan, baina psikologikoki ere beste burruka badago, ez? Beste burruka babitxu bat. Eta Urdaibai seguru aste honetan, bueno, zer horrek hitz egiten duen Joseba Fernandezekin, albistegian eskaini genuen elkarrizketa, eta bai, hau kudeatu egin behar dugu, sartu, gurea eman, bai, baina... Naturaltasun hitza aipatu zuen, eta bestea,
bueno, ipatu zigun Josebak, Mikel, liga hasi baino 8 egun lehenago, normalean Bilbon egiten dituzte testak, egin zituztela, eta iazko datuen oso antzekoak zirela, eta alde horretatik, bera, bueno, lasai edo aparteko kezkarik etzeukala. Joan zen urtean, erregeak izan zirelako, bandera gehien irabazitakoa eta nagusi. Baina, aurkari guztiek ere gora egin badute. Hori da kontu hemen. Guztientzat ere, kontrario gehitxo. Eusten dio Santurtzik, Lujan bio. Beitu orain, 7, lehenengo aldiz, 7 segundo. Begira, kolpe batean nola hor, pala nola pasa, Lujan bio dau. Oso serio, ari dira Santurtziarrak. Kontrolpean dute txanda hau. Bi traineru tartea gora doa, Bai, eta hor bakarren batek eskatu du, rua bera eriditu zait, edo Iglesiat ez dakit palada bat igotzeko esanez. Argi banderari, Kabo orain berriz Ondarruren zorroa markatzen. Puntu hori ere garrantzitu izango da. Erritmoa ere gora, Hogeita mazazpi pala terdia, 38 pala da. Eta Santurtziren erreferentziak lehen luzean izan ezik, orduan Urdaibai 5-0 markatu du eta Santurtzik 5-9. Beste guztiak Santurtziren aldeko. Orain Urdaibai Soteraren uberan sartu da. Ze zuloa dagoen, geure begiekin ikusita, helikopteroaren erreferentziaren ederra da. Bi hauek eta atzeko biak Ondarroa eta Kaiku non diren, Ondarroa, 3. kalera edo esango nuke. 3. kaletik datorrela. Bai, estropadaren boaren erdikaldera. Eta Urdaibai, 3. 4. gora. Hor uberan sartu. Egira Lujan bio. Arrauna altzata. Santurtzi. Pala kanpoan duela, bolaretan. Bigarren txandako garainea. Santurtziko Sotera. Hor da Santurtzi. Argi denbora, Kabok 19:55, txikitu du hori Soterak, bai! 19:31. Urdaibai bigarren, bai Urdaibai. Ia 7 segundo, 6 oso luze. Kabok 19:55 markatu du, hemen dator Ondarroa. Hor nubait, ezetz esango nuke. Ez. Kabo Ondarroaren aurretik. 19:55, Kabo Ondarroak 19:57, orain Kaiku. Astilleroren aurretik. 33 segundoko atzerapenarekin, 20:05, eta Astillerok 20:9 egin du. Santurtziren ala erreferentzia, 19:31, Urdaibai bigarren 19:28, 3. behin-behineko zelkapenean Kabo da Cruz, lehen txandako garailea, 4. Ondarroa, 5. Kaiku. Bueno, ez da txarra, Kaboko entzat datua bona da, batipat aurkariak oso urruti uste dituelako, bere txandakide izan diren Astillero, Lekitxarra eta San Pedro. Horrek lanerako nik ez uste, aste honetan estu ibili direnek beste patxara bat emango die, eta beste datua, Santurtzi lehenbiziko zelkatuak 8. San Pedrori, kale berdinetik, 58 segundo. Santurtziren denbora 19:31, 22. Eta laizter izango dugu Sara Gandara Santurtziko protagonista batek. Psikologikoki ere, Santurtziarentzat ondoko kaletik, Bermiotarrei irabaztea. Bai. Asko balio du, eta alderantziz... Hauentzat beste alderakoa. Hauentzat kolpea. Bueno, gaur, hau horren Palazuelos, Kantabriarra bera, hemen hanketik, erantzukizuna, eman dio Joseba Fernandezek. Hemen zelkapena, 19:31 Santurtzik, 7 segundo, Urdaibai, Kabo 3, 24, Ondarroa 4, 26, gero Kaiku, 6. Astillero, 7. Lekitxarra, 8. San Pedro. Aurrera Sara, Juan Mari Lujan biorekin. Zorionak. Eskarrik asko. Bueno, kontaiazu, estropadaren mua?
Ba, larumete bezalakoa, ez? Kriston estropara. Buruakin, aurrean jarri gea, eta, bueno, horrekin, arraunkerorekin, eta, bueno, ben aurretik ikusita, ba, bueno, jendeera zeitzatzen, ez? Egati, bueno, kriston goziak indozte, arrauna goziak baina, bueno, ikusten da, igandean ez dara treneru ditzen, a base de latigo, eta, bueno, treneru usten, eta, bueno, poliki animatzen, eta, bueno, genuen hori tema pixka bat, jeran aitona hila, eta, bueno, bere gatik ama, bueno, indarrak ate dugu ere bai, eta, bueno, nik uste garrantzitu dara, gure arraunkera hartu dugu, badakiko aurretik jun, mantendu, lasaituna eskatu, nahi dugu gehiago, baina azkenean ezin da. Nik uste, estopara oso politen dugu, eta hor dago, ez? Hor dago, ze demorein dugun ere bai, ez? Bigarren zatian hautsi duzu estropada, txanda hau, ze hor Urdaibai, bigarren ziagoan bai behintzat elkarrekin juntzate denbora berdine markatu dozue. Orduan, hirugarren luzian apur bat hor lortu dozu errenta hori. Bai, bueno, genuen beti esperantza horrekin, ez? Limiziko luzian, bueno, ez genuen nola segozten kaleak, diferentzia da laugarrena batekoa, limiziko luzian jungea, berekin jungea, gero gueltan badakigun kale zaran txarra, aizia genuen, popatikan, eta, bueno, horre utzi dugu zuk izan dugu zera, hirugarren lezea utzi dugu, eta nik uste hori estopera puskatu dula, eta, bueno, ja buruakin, aurretik joten zela, lasaitu zela horrekin, arraunkera goxoso horrekin, eta azkenean, bueno, kriston estroparin duguna. Laugarren kalearekin konforme? Bai, a ber, legorrean esan dugunean, calle 4, jo, lasai, hau den aldatua dago, igualdi ja, aizia dagoela, estopara jokatu berdia, eta hor dago, nik uste laugarren kaleak, guretzako mintzat, esan txarra, ez? Gozatu, Juanmari, zorionak. Ba, eskarrik asko, venga zuei. Juanmari Lujanbio, iragarkietaragoaz bere ala horrezko txanda lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Donostiarra. Arratsaldeon berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Santanderren gara Repsol Elektrizidad Igaz banderaren lehen edizioa jokoan, eta momentuz erreferentzia Santurtzik markatu du 19, 31 eta 32. Lehenengo sailkapena. Urdaibai 7 segundura, Kabo 3, 4. Ondarroa, jarraian Kaiko Astillero, Lekitxarra eta San Pedro. Ziabogetan, hoien artetik Trebena horiz markatuta dagoena Ondarroa. Eta ibilbidean metro gutxien egindakoa 5.561 batekin Kabo. Eta badira diferentziak, Santurtzik 15 gehiago, 19 gehiago Urdaibai, San Pedro 17 gehiago, alderantziz beste batzuk, Kaikuk adibidez, 2 metro gehiago, bere kaletik egin duelako, eta hori tato bat da, hor balio duena da lehenengo zutabeak, zailkapenak. Beste guztiak, osagarria. Balio du zailkapenak. Beste horrek ematen ditu interpretatzeko. puntuak. Bigarrena interpretatzeko, bai. Eta entrenatzaileek bueltak emateko. Bigarrena eta hirugarrenarekin, besteak beste, ematen da patroirik onenari eskainitako saria. Eta gero entrenatzaile bakoitzak, bere mutilekin, hausnarketa egin, horretarako balio du. Baina gure asmoa da zuei datu osagarriak ematea, eta horren bila. Bueno, karga ontzia handi bat ere etorri da, eta ematen du estropada ere errespetatzen ari dela, han barrenera doala baliaino aldera. Baina, Unai Luzuriaga Donostiarrak ordezkariak orain esan du, barruan dela, esan dugu, horixe izan hemen diote, barruan edo gertu behintzat. Gertu bai. Eta Donostiarrak ez du, sartzeko asmori mugun. Gaur klase guztietako ontzia ikusi ditugu hemen inguruan, Mikel. Txikiak, handiak. Bueno, arrantzako baforia falta. Bai, hori exe, bai. Garai batean Guardia Zibilaren patrullera ere ibiltzen zen, galantazkoa. Hori ez dut ikusi gaur. Galantazkoa, berak egiten zituen gaina olaturik handienak. Gerra ontzi eder bat, bai? Han ikusten dugu, barrenean. Bueno, itxura ederra du, helikoteroaren irudi hau, benetan ikusgarria, Kantabriako hiriburua, eta hor orain ferriaren ontzitxuriaren parean ikusten duzuen eraikin berri hori, botin zentroa, hor gainera errepidea azpikaldetik pasa dute, eta terreno ikaragarria irabazi dute hor gainean, izugarrizko plaza, parke eder bat, eta bueno, esan beharrik ez dago, hemen ibilbide ederra dagoela,
eta eguraldia pixka bat laguntzen badu, oraindik hobeagoa. Bueno, Orezko txanda azteko, Dana Prest, lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Donostiar. Epaiak ari dira, konformidadeak eta oaindik ez, aginduak ematen ari dira lehorretik. Bandera txuria, azken abisua orentxe emango du, uretako epailea. Listo, listo. Stop. Semafora oraindik keinukari da. Estamos alineando. Sigue avante, lasai. Hori Joseba Munarriz. Bai, bandera txuria jetxe egin dute lehorretik. Semaforoa keinukari den bitartean. Eikizun horretan. Geldi, bere ala semaforoa gorri ikusiko dugu. Denak aurreraka. Argi Zierbenaren enfilazioa, Semaforoa gorri Erne. Nola enfilatu Zierbena, Bai! Badoaz! Zierbenak, bigarren kalearen parera joateko asmoa du. Joan egintzaiola, ez du propio egin. Aiziak ainartuta. Hasi da ba, Jaun Andreok, Orezko txanda. Oriok emakumeetan irabazi du, ligan aurreko biak irabazi zituen, ikaragarria izango litzateke Oriotarrentzat gaur hemen nagusitzea, baina ea bestek nola erantzuten duten, Hondarribiaren branka aurretik iruditu zait, hasiera honetan. Bueno, aurkezpenekin guazen, eta Zierbenan Borja Gomez. Aitor Lazkaro jarri dutela lehenengo zerrenda, baina gero giroan ahastu haizea eta Zunzunegik Kantabriara jarri du. Hori da, hemen Pedreñakoa, justu parekoa, Borja Gomez, tokia oso ezagutzen duena, eta bere aldaketatxoak eta errotazioak egiten, baina nolabait, ezagutzeko moduko kuadrilla, treneiru atera du gaur ere, Zierbenak. Hondarribia eta Orio estropadaren buruan. Zierbena batera, Donostiarra 3 segunduko atzerapenarekin lehen minutu honetan. Bueno, hori buruz, aipagarria besteak beste lehenengo estropada egitekoa bazen, Kepa Arrizabalaga, jarri dute hasierako zerrendan, baina gero, behar bada, beroketan edo ez zuen ondo ikusiko, entrenatzaileak eta aldaketa egitea erabaki. Eta Orio gaur, bostak aldean edo, entrenamentuko eskor bat egin du, ordu laurdenekoa, ondoren etorri zaigu aldaketa Berzaitz bigarren tostara, eta gaur Orion debutari, Kepa Izagirre, Aiarra, Arrobikoa eta Baborrean ere, aldaketa batzuk egin da, esate baterako, horra. Martxel Aldaiaketik, Salbaino Uruguaiarra, bigarren lekura ekarri edo, Jon ere, González, Zanperotik ekarritakoa, bosgarrenera bota. Bueno, Hondarribia segundo bat hori, Zierbena bira, Donostiarra postera, eta Hondarribian, aipagarria, Julen Castrillo nondik ari den lanean gaur, Iztriborretik ari da hankeko lanetan. Hori da, ni bintzat, zurre talur utzi nagoena jakin bai, eolki mugikorrean eta estriborrean base bilela, gaur, beti horren geti ikusi dugu, estriborrean jarri du, Julen Castrillo, Mikel Orbañanosek, Ale Sudabe eta biak gaur, hanketik, horre Adrián González bota du, aurrera urko ere mugitu du, redondo, baina, irtera behintzat, oso ongi, eta arraunketa ongi bukatu. Inolako presari gabe, Hondarribia. Eta Donostiarra 6 segunduko atzerapenarekin gaur. Hemen beti, asmatzen baduzu, fin, bestela, ikusi egin behar da, bueltako luzea nola doazen, baina Donostiarra hasiera hontan, sufritzen ari da, hor da Igor Makazaganen taldea, eta gaur atxedena eman dio Osanbelari. Bai, gainerakoan, Ibonarri eta bosgarren tostara bota du, Aritzetxe besteke hortxe darrai, baina, ezagutzeko moduko taldea, ez da aldaketak egiten, Igor Makazaga, igandean Zierbenan emaitza bikaina, lortu zuten, gaur sortzi ez, erlojopekoan ez zuten asmatu, eta nik izten diot, lehenbiziko minutu hauetan, gehitxo galdu dut, 7 segundu galtzea. Bueno, beste datu bat, hauekin gurutzatu beharrekoa Santurtzi orain Zierberen atzetik legoke. Eta Jon Salzamendirekin grabatutako elkarrizketaren prest dugu, beraz, aurrera lankideo. Azken binen gaur etorri gehagunea, asteburu astea bintzat, lehenko asteburuko ida berdinekin. Eta zein da idea hori, entrenatzen ite deuna eta sentitze deuna, kompetizion horixe bera plazaratzen saiatzia. Lehenko asteburun aurrenekoa izanik, eta oain arte bate kompetitu gabe, hori genuen demostratzeke, oain, bentaja dekau, demostratu deula, eta ikusi deula kapaz gala, baina desbentaja da, hemen ja
mundu guztia lehen espabilatuta ez bali mazioan, ba, espabilatu etorriko ala. Eta hemendik aurrea, zeltasunak geota ondillo izango ja, kompetizio beak, bere eragina izango dulako, danengan, batzuk reakzionatzeko, bestei, aldu nahiteko, gero eremutanak ezberdinak, gaur nahiko lan izango dugu, baina, bueno, iruditzen zait, gutzako bentaja badala lehengo azten indakua ja eukitzia gainen, baina desbentaja bada, beste aurkaritanak horire ikusi dutela edo badekitela, ezta? Hondarribi aurretik, Hondarribiko Orio eta Zierbenari 2, Donostiarra 11 da eta aurreko txandako garailea 6 legoke. Donostiarrak erne lehen luze honen azken metrotan sartuta, 7. kronoa markatzen ari dira. Begira Hondarribi, ritmoa. 36 palan, 35 perdi, 36 eskazean. Arraunean zoragarri begira. Garbi aurretik. Hirugarren kaletik Hondarribia. 5-0-0. Urdaibaik lehen 5-0-8 markatu. Zierbenak oso ona. Zierbena bira, Orio ere hortxe da, 3. Zierbena oso ongi atera da Ziago batik. Eta Donostiarra 11 segunduko atzerapenarekin. Harrigarria Donostiarraren. Bai, ea orain bueltan ze gertatzen den, 4. kale horretatik orain dela 25 minutu, Santurtzi ondo ibili baita, ez? Bueno, maniobra ostean, Zierbena bigarren tokian, Orio ere gainean da, Ontzi bateko errenta, Hondarribiak, Zierbena eta Orio hori, Donostiarra 11-12. Argi, Hondarribia, 3 segundo, hori zenbaki arriskutxoa izaten da, atzekoentzat. Eta lau zerresanik ez. Zierbena eta Orio hor, bigarren posturako lehian oraingo. Hondarribi aurreko 2 estropadetan 4. Horrezko txandako tokian hasi nahi zuela esantzuk garbi Mikel Orbañanosek, baina gertatu zen Zierbenan batipat, maniobra ostean, lehen Ziaboga ostean, batean segundu galera, eta hortik etorri dira, neurketa, baliza, hau beste. Hori dena usiatzeko honena izaten da, etorri, eta estropada handi bat egitea, eta momentuz, luze ikaragarri hona egin du lehenengoa, Hondarribi. Goazen berdeekin! Begira, nola bukatu, Hondarribiak hori egiten duenean, beste egiten duenean bezelatxe. Ontzi bat aurretik joatean psikologikoki asko ematen dio arraulariak. Zerkapelean, gogoratu, Oriok 24-rekin hasi duela gaur, Zierbenak 20-rekin, Donostiarrak eta Hondarribiak 18-rekin. Txanda honetan dagoela bandera dio. Santurtzirekin konparaketan, 9 segundu, estropada puntu untan Urdaibai eta Santurtzi 9 ziren. Orio, ez dutzen orain. Bai, eta aldiz, Zierbena lehenbiziko kale horretatik eratzen, eta iruditzen zait orain, Orio eta Zierbena batez ere, bere kaletik atera egin direla. Zierbenaren kasuan nahiko nabarmen izango nuke. Bai. Zierbena 2 hirugarren kalean izango da. Eta esango nuke Hondarribia bera ere, 4. kalean izan daitekela. Begikolpez ari gara, baina ala ematen du. Begikolpea bakarrik ez, ikusita Orio eta Hondarribiren artean nolako tartea dagoen, kale batean hor dagoena, baina askoz ez ere gehiago dago. Hemen kontua da, orain, GPS-ak, Hondarribiak 3 hori, Zierbenari 4, Ziabokarako kokatzen direnean, batzuk beste baino metro gehiago egin beharko dituztela. Bai, nik uste beti bezala lan erditako datu hori, Ziabogan markatzen den, lan erditan markatzen den joan etorri horrek asko lagunduko gaitula gauzak irakurtzerakoan. Santurtziren kronoa txikitzen ari dira lehenengo 3, Hondarribia, Orio eta Zierbena. 10 segundu orain, estropada puntu hontan, Hondarribiak Santurtzi. Hondarribiak laizer, aurkarietako bat, errespeto osoarekin esan da, ebitzen zait, kanpoan nedouz dezakela, La bandera está aquí. Mira zer dioen Aranberri. Lehen Amunarrizek ere esan du hori. Noski. Eta 3 segundu falta den guztiarekin, 9. minutura oraindik ez gara sartu. Eta oraindik
Zierbena nahiko urruti dago, bere balizatik, Bigarrengoan dago orain. Bai, esan daiteke Donostiarrak nolabait segundu galera hori bostu egin duela, 14 segunduko atzerapenarekin, baina orain kronoa aztertzen badugu, Urdaibe baino 2 gehiago markatzen ari da Donostiarrak. Begira, Zierbena orain, kalearen 1000 metro gehiago egiten ea Ziaboak, Ontzi bat, garbi, Hondarribiaren errenta hori eta hori beste bat, Zierbenari. Hondarribia ondo, Altxerri ere pres. 9:29 Hondarribiak. Orio Ziaboa. Ona egin duela bai. Oso azkarra. Segunduren bat, iruditzen behar bada jati hola. Segunduren bat, Ontzierdi bat. Oso trabestuta sartu du gorka. Eta Ernez Zierbena ere bai, Orain atzetik Donostiarrak 15 segunduko atzerapenarekin. Lan erditan beraz, 9:29 Hondarribiak, Oriok 9:23, maniobra ostean GPS-ak berriz 3 markatzen ditu, Hondarribi eta Orioren artean, 3. Zierbena 9:35 6 eta orain ere bai 6, 4. Santurtzi lan erditan Ziabogan, 5. Urdaibai, 6. Donostiarrak. Josebak patxara eskatzen du. Sufritzen orain eskuineko lehiatinan dituzuenak Zierbenakoak, 6 segunduko atzerapenarekin. Hala ere, Zierbenak beste 6 segunduko altxorra izango luke 4. tokian den Santurtzirekin. Eta gogoratu gaurko 4 onenak izango direla bihar Lekeition ohorezko txanda. Bueno, gaur ere estropa daukagula hemen. 11 minutu eta oraindik Bandera airean. Galanta, ikuskizuna, zoragarria. Hortxe, 3 segunduan treneri bat atera dio Hondarribiak hori eta Artantxe Darrei. Hor lan erditako zailkapena. Lehenengo Laura joango lirateke bihar Lekeition, el Correo Banderaren bila, horrezko txandara. Urdaibai hor da 5. Ematen du hor... Itxatxita dagoela, Bosgarren horretan Bermeoko taldea. Argi, Hondarribiak beste segundo bat, Ziabogako denborak begira, Kabok, oso Ziaboga ona hor egitakoa. Zierbena Orio eta Donostiarra ere ondo, denbora berean. Eurereko endantza izango da, horregaiti daude postua finkatuta. Baina zenbat ontzi, segundo batean. 4 segundu, Hondarribiak hori. Lehen ere, hor, joaterakoan, luze honen erditik aurrera edo, hor hartu du, pare batekin ibili da, baina gero, 4ko errenta izan du Ziaboga. Aurretik donarentzat zenbaki hona de, gainentziak esaten du honek, gainentziak zerbait izango da hor. Baina bestetik azpimarratu behar da, Hondarribik hori lan erditan 4, eta orain ere 4. Ez dela hunditu tarte hori. Ea orain gertatzen den, balitzaren bila doatzen neurria. Zierbenak ere ez du, ezerba galdu, Ziabogan 6, orain 7. Metro gehiago egin. Donostiarra 15, orain 16. ¡Remate, Estribo! ¡Síguele! ¡Olatua motorra baborretik! Egira, nola bukatu. Olatua motorrarena baborraretik. Gaur xili pasako dute. Zildua benetan, Eharra estropa esan du, Hondarribiaren patroia. Beste gorputzaldi batekin doaz gaur berdea. Ahotxean ere ezagundu. Baina Orio eta Zierbena ez dira erori, Hor, segi eta segi. Baina, estropa aurrea doa, 13. minutura goaz, eta tarte hori aipagarria da. Eta Ziabora kokatzeko, joteko kokatu egin beharko dute. Behin-behineko zailkapena, une honetan, ikusi duzu hor. Baina behin-behinekoak ez du balio. Balekoa bukaerakoa da. Guazen hori jotarrekin! ¡Final! Minuto y medio, sujétales. Eutxi hor, ¡Eta, Abi! ¡Atzera! ¡Ai! Ze luze ederra ari diren egiten. Baita Donostia bera ere, Donostia orain Santurtziren atzetik kokatu da, eta Urdaibairien denbora hobetu du, segundu bat bizkorrago. Donostiarrak lehenbiziko egin baitu. Mantxoa egin du. Zerbait gertatu zaio. Maniobra honetan asmatu behar da. Ritmoa, Donostiak. Eta mazazpi paladan. Mazazpi minutuko joz. Hondarribia ematen du gaur ez dagoela markatzeko, Ez dute irabazitako hori nola ari diren babesten,
Hortzak iztutu eta hortxe utzi. Orio ere bai. Hortxe. Azken luzera, bizi heldu. Zierbena ere, zazpira izan da orain une batez, zeira. Claro, Joseba Goren ziabogarako eskatu. Badakitez, ziabogatik gutxin-gutxinez bentaja honekin atera eta bandera ardia badaukatela. Itu Orio ere estutzen. Orio argi. Orain kokatzen ari dira ziabogarako, Hori da. Orain kokatzen ari dira. Santurtzik 15-0 markatu du, azken ziaboga. Oriotarreko nezkero badakite, Hondarribiari segundo bat jandio dutela azken minutuan. Ontzi bateko diferentzia, hori xe da. Menos diferencia que la primera ziaboga. Sigue! Begira, azkar asko mezua. Atxerriri abisua. Horda txalo karrio. Maniobra itxia, Hondarribiarrek, 14 eta 43. Ateratzen. Eta Zierbena ere bai, 5 segunduko atzerapenarekin Zierbena, eta goikaldetik Donostiara bere laugarren balitzaren bila. 2 segundu eta 80 egunen hartu dituzte, Hondarribi eta Orionen artean, GPS-ak 3 maniobra ostean. Ateratzen izaten da komeria, Donostiarrak 15-era, Donostiarrak Santurtziren atzetik 5. Urdaibainen aurretik. Ea orain zein mugitzen den estropa eremuan. Ea Hondarribia 4. kalera doan edo ez. Oriok zer egiten duen. Eta bestea, zenek lehenago erritmo altxatzen du. Ez dago ba kontua metro gehiegi egiteko orain, Soberan gustuak egin behar dira, Korriente alde. Askotan, Mikel, korronte alde bai, trenerua azkarrago joaten da, baina pala pasatzen, pala korrontearen norabideen aurka doa, gehiago kostatzen da. Borobildu, hori nahi du. Hondarribia izango da azken urteetan behar bada, azken txampadetan, palada kopuru gehiena jotzen duen. Neurriekin ere, ikusi egin behar da, nola diren, da hori da. Hor dago entrenatzaile bakoitzaren giltza. Hori da gakoa. 2 segundu. Hor zezan du treneru batekoak, beste batekoa hil da dola. Bai. Bueno. Hori jo, tarra gailea. Urko, esan du. Onbeste lizentzia. Treneru barruan. Normala da. Hor kirolariak eta patroiak eta motibatu inberditu bere buteñak. Alduen guztiarekin. Niri horrelakoak gaizki hartzeko txaskit iruditzen. Orain, erritmo gorakadak. Zierbena ere bai, urruti da. Bi traineruko atzerapenarekin, baina Zierbena ez dago ezer oparitzeko. Traineru berdira, etorri da Orio? Segundu, eta metro asko falta dira oraindik. 700 luze. Ikaragarrizko buruka. Erritmoak ea? Gauzak horrela nahiko garbi, Hondarribia, Orio, Zierbena eta Santurtzi izango direla bihar horrezko txandan lekeitik. Orio nabarmen gora. Ze estropa da. Orio, eta meretzipalan. Hondarribia, iruditzen zait oraindik Mikel, azkeneko igoera bizi hori badu Hondarribiak, horretan ez da sartu. Mutilak, reakzio todos! Gorkaran berri. Eta bueno gehiago dira horiek, 2 segundu hori. Ia 40 pala dira horiek. Eusten ari da hor. Hondarribia eusten. Azken 500 metrotan sartua gara. Orain Joseba Amunarrizek, hankekoaren, zer esan du, Alexekin, orain egingo du gora Hondarribiak iruditzen zen. Eta askotan erritmo altxatzean ez da beti asmatzen, Bai, argi dago. Zierbena aspira. Donostiarra, Erne orain Urdaibai, Donostiarraren denbora markatzen ari da. Dantzan hor, nolabait Donostiarren estropadarekin postu Orion. Hala ere, horrezko txandatik kanpo. Bandera hementxe dago, Hondarribia eta Orionen artean Jaun Andreo. Segundo batera Orio. Ai. Orio 3. kaleti dator, Eta iruditzen zait, zuzen, ez du hor bigarrenetik 3. bai, baina hortik aurrera aizeak modu naturalean tiratu. Batera jetxi da, orain 2, Hondarribiak igo beharko du hor, gogor.
azken eunda 50 metroa. Eutxiko diola iritzen zen. Hala ematen du. Bai. Hala ematen du, baina uskeri bat falta da. Hemen haunez horrekatzeko. Hondarribi aurretik. Azken 100 metrotan. Hondarribia. Tase kronoa, Hondarribiaren zat denboraldi honetan. Liga honetan lehen bandera. Bai Hondarribia. Bai Orio bigarren. Liderra bigarren. Hemen dator Zierbena. Hirugarren. 3 estropada eta denetan hirugarren. Eta 19 eta 16 Hondarribiak, Oriok 19 eta 19, Zierbenak 19 eta 25, orantxe amaitu dute Donostiarrek, eta Donostiarrak 5garren, bueno, bost euneneko Donostiarra eta Urdaibiren artean bideo finitxak argituko du puntu hori norentzat den. Baina begira, Hondarribiaren posa, Hondarribiaren estropada, hasi eta bukatu. Hondarribiak hasieratik hartu du burua. Lehenbiziko txampatik. Eta eutxi egin dio. Oriok iztutu du eta nola modu harrigarrian. Baina azkenean eutxi egin dio. Eta bandera Hondarribiarentzat 19, 16 eta 66. Bigarren Orio 19 eta 20, 2 segundu eta 63 eunen bideo finixarekin hori birpasatu eta findu gabe. Orain, 2 eta 62 aldaketa pantailan, beraz, hori da diferentzia. 2 segundu terdi pasatxo, Hondarribiak hori. 3garren Zierbena, 4garren Santurtzi, eta Donostiarra 5garren Urdaibira aurretik. 32 eunen bizkorrago Donostiarrak, Bermeokoak baino. 6garren gaurre, Bermeo. Egungo txapelduna da Urdaibai, eta zelkapenean 6garren. Eta hor da Gontzalo Carrion, aurrera Zara! Bai, bizi, zorionak! Mil esker. Bueno, garesti daude, banderak aurten. Bai, ikusten da, zileratik Orio pixka gure gainetik dagoela pauso bat, eta hori harrapatzea jungean, ustez pauso hori eman dugu, eta begira, azkenean lortu dugu garaipena. Batez ere, zorionak gure talderi eta Irungo jende guztiari jaietan daudela. Nola kudeatu dozue hori, Orio hor gainean zegoela? Ez, gure lanea egitea jungera, Zierbena moduan, eta jungera hori, gure ligazka guainasi da, punto horiek 6 zeuden gure kontran, guain 5, eta horren bilagoaz. Negu kudeatu estropadak orain inditugun moduan, eta ez dakagun beste aitzakirin bat Zierbena moduan. Zorionak, osatu. Bale, mil esker zuei. Gontzalo Carrion, esfortzu hori eginda gero, burua hain hotz eta hain argi mantentzea hausnarketarako, Hori ofizioa da, esperientzia. Eta helburuare bai, ea gure ligaska orain azten da, eta argi nola esan duen, ligaren bila doazela, eta gero Zierbenako istripua, igandekoa, eta barreta. Hori ere oraindik hurbil dago eta normala da. Zailkapena hemen da. Denbora da, Mikel, 19 eta 16 marea erdian. Laburragoa, estropada ere mua laburragoa, 52 metro laburrago. 15 segundo jarriko dizkigu, 19 eta erdi. Marea erdian, aizearekin eta da. Baina badago, jakina. Orio bigarren, 19 eta 19, 2 segundu eta 62 eunen gehiago. 3garren Zierbena 8, 4garren Santurtzi. 4 hauek bihar, orezko txandan, eta bihar bigarren txandan, Donostiarra, Urdaibai, Kabo eta Ondarroa. Kabo, hortxe kokatu da, eta Kaiku apalenen txandara. Kaiku, Astillero, Ekintxarra eta San Pedro. Bueno, zelkapen nagusia ere lankideok, pres baldin badago, hori komeni zaigu lehen bailen aztertzea. Oriok 35, eta 2 garaipen, Hondarribiak 30 eta garaipen bat, puntutan berdin Zierbenarekin, baina garaipenak ematen dio 2. postua Hondarribiari, eta Santurtzi 4. 26 puntu Donostiarrarekin batera. Urdaibai 23rekin. Numero azkarra orain, Urdaibai egungo txapeldunak 23. Oriok, liderrak, 12 puntu gehiago. 7. Ondarroa, 16rekin, Kaikuk ere 16, Kabok 14. Guazen orain beko zenbakiak errepasatzera. 14rekin Kabo eta 2 puntura goitik Ondarroa eta Kaiku. Eta azpitik 6 puntura Lekintxarra, gero Astillerok 5 eta San Pedro azken tokira 5ekin baita ere. Hor ere beste liga handi bat ikusiko dugu.
Gaur nahikoak erra ikusi dugu, esate baterako Lekitxarra eta San Pedroren artean, eta Goiti bezala beratik, 3. estropa dau, eta hau, nabarmen, luze joko du. Hor Hondarribiak bakarren batek, zalantzak bazituen, pasaden asteburuko, 2 laugarren postu horien ondoren, gaur zalantza horiek, Ama Guadalupekoak, kolpe batekin usatu ditu, lehenbiziko parratik, esango nuke, lehenbiziko referentziak, segundo bat aurretik, jotzen zuen, Hondarribia, lehenbiziko luzia egin du, bereziki ona, eta bestea, gaur horiok ere, nola baitere, baiestatzen duela treniruei keragarri azkar dabilela, gaur bigarren eta bukaeraraino gerran egon da gainera. Bueno, patroien zelkapenean, Lekitxarra jarri da goian, Iñaki Goikoetxea txagua. Elastiko elegante horrekin joango da bihar bere herrira. Begira, gaur, Borja Gomezi 3 puntu, CaixaBank sarirako, Genaro Zelaiari. Asko gustatu zain iri, patroi gazteak eman dituen ziago. Ondarrutarren patroiaren zat, 2 puntu, Iñaki Goikoetxearen zat, 1 eta zelkapen nagusian, Iñaki Goikoetxeak 4, Arkaiz Diazek 4, Eneko Bilbaok 3, Borja Gomezek 3, Zelaiak 2, Martin Leboran Galiziarrak 1 eta Aitor Lazkano Zirbenako gazteak 1. Hauxe da beraz zailkapenak ekarri diguna, eta 3. jardunaldian, Santanderren Repsol Elektrizidad Igaz bandera Hondarribiarentzat. Horiok lehenengo biak irabazi zituen, eta honek ematen dio beste pizgarri bat, biharko estropadari, biharko lehiari, eta egia zan Hondarribiaren gaur eman duten pausua, hor dago, txalogarria. Aurreko asteburuan 4. eta 4. gaur, aurrenak, azkarrenak. Hori da, denek nola ez, pasaden urteko bigarren sailkatua favorituen artean, jotzen genuen, 2 laugarren postu, izan dira, eta gaur balen esan dudana, hasieratik Hondarribia ikusi da, betiko Hondarribia, pala ongi bukatuz eta bar, eta niri, esate baterako gaur, Hondarribiaren inguruan, bereziki gustatu zaidana, bukaeran, azkeneko zenbait estropaetan, 56, 57 sortzi paladan, ikusi ditugu, gaur ez dugu behar bada, erritmoin altuan ikusi, baina horiok pentsatu bukaeran, gogoti jo duela, eta nola eutxi diona. Segundu batera urbildu da, une batez GPS-ak bat bakarra markatu. Horko zaldi jende guztia gusten zen hor imanean luze arraunean, eta hor jakin izan du burua hotze eukitzen da arraunean egiten Hondarribiak. Hortaz Lekitxarrak, patroien zailkapenean goian Lekitxarrak, eta horretara doa Goikoetxea xagua. Eta lidertzan Orio, hauek ere zain daude, eta bandera jasotzera, Repsolen bandera jasotzera, hor joango da Joseba Amunarriz. Iñaki Goikoetxea xaguaren zat, elastikoa, bihar herrian zer egiten duten, ibilbide luzeko patroi batentzat, ona etorri, gora heldu, eta hor saria, elastiko hori eramatea, Iñaki Goikoetxearen zat, beretan momentu polita izan behar da, Ibon. Hori da, eta beti, arraun elkarte berean izango zituen, aruntza eta anuntza, bateko eskaintzak eta bar, kluan elkartean denetik pasatakoak, eta, bihar sari txiki handi hau bizitzeko aukera izango du bere herrian. Bai, gizon maitatua da gainera. Mañana luz en casa. Eta begira, ea bihar. Bihar etxean elastikoa posik eramango du. Hala ere, seguru asko aldatuko luke, elastikoa putu pare baten truke, gauza nola dauden ikusita, gaur hainbestean, gaur nola sufritu duten baina ikusita. Salbatu dute gaur, bukaeran hainbestean. Bukaeran salbatu dute bai. Bueno, eta orain hori jotarrak, badoaz hori jotarrak, lidertzan dira, 2 garaipen eta 2. postu bat. Ez da makala hasiera hori. Gaur banderarik ez, baina baiestatu, pasaren aztekoa, inor behar baldin bazuen larun bateko erakustaldi ikeragarria izan baitzen, eta gaur ere, 2. bai, baina 2 segundu eta 62 eunenekoetara, lehenbiziko luzean, Hondarribiak martxa egin du, eta gaur horiok nire ustez gauza oso zail bat egin du. 4 segundutara jarri, eta ia nola etorri den, Hondarribia handi baten, atzetik, 3 segundu errekuperatzea gaur Hondarribia honi, hori horren alde, asko esan nahi du nire ustez. Hortxe doaz, hori jotarrak, Gorka Aranberrik jasoko du, bere elastikoa, eta elastiko hori hartu ezain askar, Francis González Etxebarriren gana joango gara.
berak gaur Hondarribiarri buruzko hausnarketa egiteko. Eta Hondarribia... Lehenbizik luzean Hondarribiak hori 3 segundo terdi. Luze horretan azkarrena, bigarrenaren azkarrena Hondarribia, 3. Orio eta 4. Orio. Zer den, Ez da jakiten bandera unea zein den estropadakoa eta gaur esate baterako, lehenbiziko luze horretan Hondarribiak hori ateratako 3 segundo terdi pasatxo horiek bukaeran horiek izan dira. Erabakigarriak. Bueno, hemen dugu Francis González Etxabarri. Soriona, Francis. Eskerrik asko. Hemen dela Hondarribia, gaur beste erabateko Hondarribia, aurreko asteburuan estropada onak, gorezko txandan bai, baina gaur hasi eta buka oso indartsu. Bai, egia esan, gaurko estropada ikusgarri esan da ez guria, horiok ere estropada ikusgarria egin du, bi oso parean joan gera, oso diferentzia txikiak, lortu dugu eustea bukareraino eta, bandera etxera eramango dugu. Bueno, urte berezia da, zuentzat, 50. urtea, Arraun Elkarteak, garaipen hauekin benetan ospakizuna handiak egingo dituzu, ez da, urte berezia, Euskadiko txapelketa ere zuen herrian izango da, Hondarribiak aurten disfrutatu behar duela baita ere, ez? Inalak egingo ditugu, ez, gauzak ondo egiteko, urte urren hau ondo ospatzeko, eginkizun asko edo ospakizun asko izango ditugu, kirol aldetik, liburu bat ere prestatu dugu, orduan, urte berezia benetan, eta, kirol aldetik ere maila ematen jarraitzen dugun. Ederki, disfrutatu, orantxe bertan doa zure mutila bandera jasotzera, bihar arte? Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko! Hortxe doaz, Amunarriz eta bere mutilak, bandera jasotzera, eta egia zan, gorputzaldi ederrarekin joango dira bai, Bon. Joango ez dira ba. Itzugarriarekin. Hori da, pentsa bandera, eta, hori mutilei galdetu beharko genieke, baina kanpotik begiratuta eman duen sentsazioa, arraunketari dagokionez, traineruaren navigazioari dagokionez, beti Hondarribia ikusi dugu. Arraunketari dagokionez harinez, erritmotan eta Txapela, diruak, denak ongi etorriak, baina batipat, garaipenaren sentsazio hori, diruarekin erosten ez den hori, Ibon. Hori da. Hori gaur berreskuratu dute. Aurreko asteburuan hori jok, hori da, eta gaur Hondarribia. Bihar izango da, Hondarribian arratsaldean izango da, festa eta txaranga eta biba eta txaloa, bertsoa ezioen bezala. Orantxe, Repsolen bandera, Repsol elektrizidad y gas bandera, historiarakoa, geratuko dena lehenengoa delako, hortxe du, Joseba Amunarrizek eskutan. Eta gaur, Hondarribiatarrekin lehenbiziko bandera, Adrian Gonzálezek izango du. Kantabriarra, Castrokoa, eta etxean ez, baina etxetik gertu bai. Berarentzat oso berezia, garaipen hori. Eta Julen Castrillolentzat ere izango da, berezia, Gaur errunka polita jarri baitio bere prestatzailea. Uretara jetxi, Arraunak altzatu. Eta Sara Gandara patroiarekin daurrera. Laster, igoko dituzte Arraunak, Joseba, zorionak. Eskerrik asko. Zure zaiz daudela Arraunak igotzeko, baina pare bat hitz egingo ditugula zurekin. Estropada, nola joan da barrutik? Estropa gorra. Jakin dugun gure arraunketan landu behar dugula lehen oberena, eta azken hori zaiatu gara egiten, eta hori indugu, ez? Ikusita nola segon kanpua exigente, eta azkenen gure arraunketan landuta gaur estropeitxea. Estropada ederra ikusi dugu, egia san oso parekatua Oriorekin hor borrokan, Bai, ikusten da hori jo oso ondo dagoela, eta berari irabazteko gauzak ondo inbehar dela, ez? Guk ere bai kristonuntziak hagu, eta guri eguna atetzen digune hortxe gaude berriz. Zorionak. Bale, mila esker. Posi da, Joseba Amunarriz, berehala izango ditugu, Hondarribiarrak denak ontzian, Arraunak altxatzeko pronto, eta protagonista gehiago, berehala orantxe gurekin Arostegi jauna, hori jotarren ordezkari izango dugu, ea Hondarribiarrak ikusten ditugun, Arraunak jasotzen, eta bihar gogoratu, ze horrezko txanda ederra izango dugun, gauzak zelkapena nola dagoen ikusita, gaurko estropada ikusita, Arrauna gora!
Sorionak Hondarribiarrei. Momentu polita hemen Santanderren. Eta sorionak emango dizkigu baita ere Arostegi jaunari. Arratsaldeo lehenengoz. Arratsaldeo, eskerrik asko. Bueno, bikain emakumeak, hortxe da, merezi zuten, zenba lan egin duten garaipen hori lortzeko, mutilek ere bai, estropada zoragarria, pentsatzen dut oso pozik izango zarela, ez? Bai, oso pozik, estropa bintxe bukatu bat, azkeneko luze hortan banderakin amesten de hasika momentu baten, baina, bueno, lehenik eta behin Hondarribiak zorionak eman, oso estropa ondila indutelako, lehenengo luzean atera dute abantaila, eta gero hiru luzetan hortxe empate jungea, eta baina bai, izatezu bezala, ez pozik egoteko arrazoi asko ditugu, neskak iraztako bandera uste balia handia eman behar dioula, zuk esan dezu bezala urte askotako lanaren ondorioa da, 10 urte traineru bateatzen, beti nahi eta ezin banderan lehian, lehen urten estropa guztan bigarren, eta beira gaur behin da, ja lehenengo estropan lortu dugu bandera, usten dut neskak horrekin, pixka zama batek enduko dute, gustora ikuste zian posi, nadet hor barkoan ikuste da eta irre, izugarrizko ilusia ite zigun, ez? Eta oso posik, ez? Eta, mutilak bigarren, baina oso maila hundian, lehiak hor, eta bileak, bai neskak eta bai mutilak, hemendi lidertzakin ateatzia, guretzako elkarte bezala, oso arroteko modukoa. Dudari gabe, azpimarratzekoa da, erregulartasun hori, neska gaur hasi dira, baina gizonezkoen kuadrilak erakutsi du, bi garaipen, bigarren postu bat gaur, liga horrela irabazten da, erregulartasunari esker, ezta? Eta erregular bai, baina gainera goi-goiak. Bai, hendik ez gai ligai da begira gehiago, balorea ematen nion gaur lidertzan ateatzia, ez? Mutilen kasun nik usten dut hiru estropauetan gure buruai erakutsi jouna, gehien gure buruai da, gauzak ondo egiten baitugu, trainerua askar doala. Eta orduan horre konfiantza izugarria emango hien mutilai, estropa guztietarako, hori ez, bide honetik guazen seinale da, eta, lehengon esaten nuen bezala, azte bukara asko dia, eta, gora berak egongo dia, baina, behintzatu haintxe bertan konfiantza daukagu, gu gure arraunketakin eta gure gauzak ondo eginez, badakigula, trainerua askar doala. Ondo, eskerrik asko, gozatu, eta bihar arte. Vale, eskerrik asko, bihar arte. Eskerrik Iñaki. Iñaki Arostegi jaunaren azalpenak, eta goazen Sara Gandararekin, aurrera. Borja Rodrigo, TKLGako presidentearekin nago. Borja, vaya regata que hemos vuelto a ver hoy. Regata bonita, emocionante, un poco intensa también desde el punto de vista organizativo, pero sin duda que ha sido una regata desde el punto de vista deportivo de máxima igualdad. Y hoy también comenzaba la Liga Euskotren. Ori ha comenzado bien con ese papel de favorito, ¿no?, que se le ha asignado. Sí, sin duda que 11ª edición de la Liga Euskotren, iniciamos aquí en Santander y Orio, pues que coincidentemente digamos que lidera ambas competiciones, y hoy también hemos tenido variedad de ganadores, ¿no? Se estrena también Hondarribi, ganador de regata, el líder de patrón también un club nuevo como Isulcha, por tanto, lo cual refleja la gran variedad que hay y sobre todo la gran competitividad que hay. Lo cierto es que está la pelea muy abierta. Sí, sin duda yo creo que están demostrando las tripulaciones que en pocos segundos te pueden caer los puestos, y sin duda que esto hace que día a día la competición gane interés, tanto en los chicos, y ojalá las chicas también mantengan esa igualdad. Terminada esta ya, pensamos en Lekeitio, ¿no? Lekeitio, campo bonito, campo histórico también, volvemos a aguas de Lekeitio y acto seguido cogeremos rumbo a Coruña el fin de semana siguiente. Que descanses y gracias, Borja. Eskerrik asko. Borja Rodrigoren iritzia, ligako presidentea, gaur emakumeen ligaren martxan jarrita. Hasi garela, hartu dugula ja abiadura. Guazen pantalla aztertzera, Ibon. Lehenik eta bengoz ikusentzulei azaldu behar diegu. Batetik, selkapenean, Hondarribia, garaile. Bai, hori ikusi dugu, Orio bigarren, Zierbena, Santurtzi. Baina, Ziabogetan askarrena, hori zazpimarratuta duguna, Zierbena. Eta ibilbideari dagokionez, metro gutxien egin duena, Kabo, 5.561 batekin. Eta gero behar bada datua, Mikel, Hondarribia eta Orioren artean, Hondarribiak Orio baino, 7 metro gehiago egin dituela. Talare? Bai, talare, zer den, talare aurretik. Talare aurretik. Ez talde izan bazen, talare aurretik. Datu horiek osagarria dituzue, balio duena da, zailkapenak inolako zalantzarik gabe, eta zailkapenak usten diguna da, alde batetik erregulartasuna, orain arte lehen hirurek erakutsi dutela. Erregulartasuna, eta zailkapenean hor daude Orioko 35, Hondarribiako 30, Zierbenak 30. Santurtzi,
ondo, baina egun kaskar bat izan zuen. Karo, eta hori sailkapenean, dagoeneko antzeman egiten da, laugarrena Santurtzi, hori horrengatik, 9 puntua, 3. Laura. Donostiarrak ere, bai, baina egun batean ez, eta gaur ere, segurenik ez da inpozik izango, baina 5. bukatu du Urdaibiren aurretik, ez? Urdaibi 6. Urdaibaik hortxe du koska, Ibon. Hori da, 2 postu, gaur ondoko kaletik Santurtzik, nolabait norgeiago kabaz izan da, nor baino norgeiago, ondoko kaletik joan da, eta ondo irabazi dio, zen lehia garbian, ondoko kaletik joan da, eta, bueno, Josebak azte honetan bertan, esan dio Euskal Telebistari, naturaltasunari, gauza behin normalak dira, behar bada normala ez da izan gurea honbeste urtean egin duguna, baina, 5., 6. liderra, 3 estropadetan. 3 estropadetan. Azken 3 liga irabazi ditu Urdaibaik, eta nolako nagusitasun handiarekin gainera, bandera pilatzen eta bar, eta orain ez dugu ikusten bere punturik onenean talde hau. Josebak berak esan zigun, kezkatuta zegoela, gaurkoak kezka hori areagotu egingo du, ea bihar lekeitio ezelako itxaso eremu batean, Zierbenan ere itxasoan gintzen ginen, baina, bueno, ure ikeragarri lehun zegoen, bihar iruditzen zaite beste estropada klase bat, diferentea, ikusi ezakegula, ea bihar Urdaibai, nondik ateratzen zaigun? Bueno, eta Kantabrian gara, eta Astillero piztu eginda, azpimarratu egin behar da. Ikusi genuen oso makal aurreko asteburuan, baina gaur erakutsi dute lehiarako daudela, ekarri dituzte Asturias aldetik 2 mutil, Alicanteko beste bat aurreko urtean ondarrutarrekin ibilitakoa, Corrales, eta kuadrilla hori piztu egin da, Ibon, piztu. Bai, eta ez emaitzari bakarrik dagokionez, estropada hasi, eta 4. 5. minuturako, hasi gara esanez, argi erritmoan, arraunketan ikusten zaie presari gabe, lasai, eta bar, eta, bueno, horrek esan nahi du, beko lehia horretan, San Pedroren gainera etorri dela, lekitxarra ere, momentuz, emaitzei dagokionez, zeraren Astillero eta San Pedroren aurretik bai, baina gaur, osta San Pedroren aurretik, eta Zierbenan, osta zeraren aurretik, Astilleroren aurretik. 3 horien artean, behar bada, guztiok uste baino, berdintasun gehiago egon daiteke. Bueno, irudirik honenak ikusten ari gara, eta honekin batera, 2 hitz baita ere Galiziarri buruz. Kabo gaur, 7. 2. txandako ontzi bezala, horrez, bihar 2. txandan arituko da, eta honek esan nahi du, bekaldeari begira koska dagoela. Zelkapenean orain, Urdaibiren atzetik, 6. atzetik, Ondarroak 16 ditu, Kaikuk 16, Kabok 14. 3 hauen artean ematen du, badagoela hor nolabaiteko orekatxo bat. Eta gero, 6 puntuko koska. Bihar arte zain egotea hobe izango da, eta gero Galiziako lehen buelta horretan segertatzen den Koruñan, baina koskatxoa badago eta ematen du jetxierarako lehia hori, Lekitxarra, San Pedro eta Astilleroen artean dagoela. Bat libre geratuko da, bestea playoffera joango da, eta bat matematikoki zulora datorren urtean 2. mailara. Oraindik 3 estropada bakarrik jokatu dira, eta iadanik zelkapena gauzak nahiko garbi adierazten ditu, hor bekaldean behintzat, ez? Horixe esan behar nuen, Mikel. 3 estropada baino ez, eta hor bekalde horretan ikusten da, 3 horiek uda oso intensoa, eta oso bizia, eta oso luzea izango dutela batez ere, eta esan daiteke arriskurik gabe, Kabo, Ondarroa eta Kaiku, beste maila batean daudela, eta gaur, 3 ontzi horien artean, 9 segundo bakarrik egon direla, 3 eman dute, Kaikuk pentsa ze maila eman zuen, Zierbenan, Ondarroak iruditzen zait, behar bada zerbait falta duela, baina lehenbiziko estropada erdi oso onak osatzen dituela, gaur bezala pasa den igandean, ez zait iruditzen kaleekin sorte gehiegi izan duenik, hoi nire iritzia da, eta iruditzen zait, bueno, Ondarroak oraindik puntutxoren bat gora egin dezakela. Gaurko irudia ikusentzuleok, hause, hau da irudia, Orioren erasoaldi hori, segundu bakar batera nola hurbildu den azken luzean, eta Hondarribiak nola erantzun duen, jakin izan du, zuen errenta hori babesten, kudeatzen, eta bandera irabazten, Ibon. Bai, gakoetako bat, nabarmen, irtera behar da, eta bukaeran 3. ziaboga eman ondoren izango du. Hau, estrategia joko bat ere bada, batetik, norbere indarrak unertu bai, baina noiz erasoa jo. Horiok iruditzen zait, behar bada, ahalmen fisiko gehiago duela, iruditzen zait, lehenago sarritu duela, eta bukaeran, joduen purrusta hori iruditzen zait batetik luzeegi egintzaiola, eta bestetik Hondarribiak gaur bukaeran ez dugu ikusi 46, 47, 48 paladan erritmo altxatuz, baina bai ondo eutsi duena bukaeran. Horre
horre erakustaile eman duten, eusten jakiten, nola izan duen Ama Guadalupekoak. Bueno, emakumeetan hori joke garaipen ederra, inork ez du zalantzan jarriko, emakume talde honek merezi zuela gaur lortutako garaipena, gaur lortutako bandera, lidertzan kokatu dira, favoritoak izango dira, dudarik gabe ala ziren, eta gaurkoaren ostean dudarik gabe favoritoak dira, aurten Euskotren Liga irabazteko. Hala dira, eta hori baieztatu egin dute. Nola nahi ere, Donostiarren lagunak 7 segundo terdira. Bada, hoxe dela izango ez da ba, eta hori beti ere estropadetan, eta horre denboraldi osoan aurretik, eta horrek ematen du nolako zera bat, baina hemen oker txikia behar du, atzekoa, kasu honetan singularren esan da, gainera etortzeko. Alaxe da, hurbil dagoela alegia. Gaur, bigarren luzean adibidez. Kalea dela, korrontea dela, baina bigarren luzean lehiakor ikusi dugu, Donostia Raúl Laguna. Zalantzari gabe hor bere maniobra egin du eta bar, eta, 7 segundo terdira. Hori da. Bueno, bihar Lekeitiora goaz, eta estropada polita, estropada mamitsua, itxasoko estropada erakargarri hoietakoa biharkoa, eta Saragandara agurtuko dugu, Saragandara agintarien ontzian izan da, kirolariekin izan da, eta orain azken aguraren garaia dugu, aurrera Sara! Eta eskerrak eman nahi dizkiet, benetan arraunlari eta patroiei gurekin hitz egiteko, alegin hori egiten dutelako, ez da, hori eskertu behar da, uretan lana bukatu bezain pronto gure ontzira datozelako, eta besterik gabe, denborak gehiago galdu gabe, hau bukatu egin da, bihar Lekeition 11 terdiak izateko 5-10 minuture lehenago, gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi diegu ikusentzulei Mikel eta uretan izango gara beste behin ere. Ederki, hartu indarrak, bere ala gaur egun albistegia, Ibon, 8 terdiak, hasierako atzerapena dela eta ez dela, agurtu bere ala. Zailo luzea, soldata irabazi dugula. Ala eribitzen zait, itzegin behintzat itzegin dugu. Ederki, ikusentzuleok, eskerrik asko, hemen gara Kantabrian, bihar Bizkaia aldean Lekeition, mila esker, gozatu eta gora trainero estropadak. Orioles de 400 metros, aguantándole muy bien. Arraula una 8 segundos. Recortando un poquito, pero no parece que va a ser suficiente. Cerca de 300.
favor, este barco que se acerca, que espere un segundo, espere un segundo. Un segundo, engaña mucho. Arranca la redonda. Ahí va, chapo atrás. Vamos a bollar. Navegue. Hola, buena. Atrás. Vale, fuera equipo. Vai, presta atenção, vai. Tem com uma sorte de tiro. Tem com... Ai! Olá, Tuande! Fi! Iru! Media llega! Va! Fi! Iru! Não! Da Luce! Amor! Segue, Luce! Segue, Luce! Ai! Ai! Segue! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Directo! ¡Directo! ¡Va! ¡Arranca ya! ¡Arranca, José! ¡Vamos! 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 ¡Ah! ¡Segui! ¡Ay! ¡Enorme! ¡Ahí va! ¡Vamos, equipo! ¡A la par con uno de Ibai! ¡Vamos a defender!
es peligroso, ya no puedes. Entras en un juego que ya no puedes. Ya comportan. Yo perdido, me estoy solo hecho junto Ah, kendu. Una aquí, ni.